gabeko playa batetan aurkitu zintudan hondarri gabeko playa batetan aurkitu zintudan pentsako Bueno, arratsalde on danoi, eta ongi etorri, aurten etxen duen 6. Antiguako ama estropadako. Bueno, atzanegoko urtitan ja ohitura bihurtu da estropada hau egitea, eta gaur ere hasi dira. Gaur 4 txanda izango ditugu, lehen txanda honetan emakumezkoak atera dira. Lehenengo Leharti bai, arraunean ari daia da, eta arraun lagunak ere oraintxe hasi da arraunean. Urrengo 25 segundu barru deustu aterako da, eta txanda honetako azken taldea San Juan izango da. Ikusten duzuenez, normalean izaten dugun norabidearekin alderatuta, gaur Lekeiti orantza daukagu zuzenduta gehiagoa da branka popa, eta bueno, ez dago olaturik, baina bueno, ea zer ikusten dugun. Gero, behin neskek, bi luze eta ziago bakarra izango dute, bukatzen dutenean, irabazleari bandera emango zaio, eta ondoren mutilen estropada hasiko da, eta 3 txandaz dago osatuta. Lehenengo txandan ARC 2 mailako taldeak izango ditugu, bigarrenean ARC 1 mailako taldeak, eta azken txandan, aurten ACT mailan arraune egingo duten taldeak izango ditugu 5 talde guztira. Berriz ere, eskerrik asko denoi, eta ea arratsalde ederra izaten dugun. Yo sí.
josita jausi zulo zuri. Joan ibili beti hasia esi, hasia josi, josita jausi zulo zuri. Badu izanen, noiz izanen, izanen, non izango, zango zirten, irten, joan ibili, beti hasia esi, hasia josi, josita jausi zulo zuri. Joan ibili beti hasia esi, hasia josi, josita jausi zulo zuri. 6 minutu eta 0 segundo egin ditu. Legartibai ha hecho un tiempo de 6 minutos 0 segundos. Eta Arraun Lagunakek 5 minutu eta 38 segundu behar izan ditu. Arraun Lagunak ha necesitado 5 minutos y 38 segundos para realizar esta primera y única ciaboga. Deustuko traineruak lehen ziagoa honetan 5 minutu eta 54 segunduz. Deusto ha hecho un tiempo de 5 minutos y 44 segundos. Eta San Juanen denbora orain artekorik onena 5 minutu eta 23 segundu. San Juan ha hecho un tiempo de 5 minutos 23 segundos, el mejor tiempo hasta ahora. Orduak, Karoni teke
Bueno, lehen bitaldea sartu dira da, Leartibaik berri izan duen denbora, 12 minutu, 6 segundu eta 4 12 minutos, 6 segundos, 4 centésimas para Leartibaik, eta Arraun Lagunakek, 11 minutu, 12 segundu eta 7 uneneko berri izan ditu. Arraun Lagunak ha hecho un tiempo de 11 minutos, 12 segundos y 7 centésimas. Bueno, eta sartu dira azken bitaldeak ere, Deustuk, 11 minutu, 20 segundu, eta 40 uneneko denbora egin du. Deustuk ha hecho un tiempo de 11 minutos, 20 segundos y 40 centésimas. Eta San Juanek denbora 10 minutu, 44 segundu, eta 37 uneneko. San Juan ha hecho un tiempo de 10 minutos, 44 segundos y 37 centésimas. Honela bada, San Juanek egin du denborarik onena eta bera izango da aurtengo 6. Antiguako ama estropada honetako irabazlea, eta oraintxe, minutu bat edo pare batean bandera emango diegu. Hor daude, bandera hartzen, zoriona San Juan darrei, txalo bat. Señor. Txalo bat, ea, urbidu eta arraunak igotzen badituzte. Zorionak, txalo da beragintzako. Bueno, zorionak ikusten dugu, urterik urtera emakume arrauna gora.